Kanta jaunari kantu berria, egintza harrigarriak egin bai ditu jaunak. Bere salbamen egintza agertu du nazioen aurrean. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jangoiko gure aitaren eta Jesukristo gure jaunaren grazia eta pakea zuekin. Egun honta ongi etorria guztioi, Paskoaldiko 5. igandea ospatzen dugu gaur, eta etapa txiki bat baita ixten dugu. Gaurko azkeneko meza izango da, hemendik harritokitatik botako duguna. Hasi dezagun Eukaristia hau gure konfiantza osoa, arazo hontan, krisialdi hontan, gure konfiantza osoa jaunagan jarriz, guzti hontatik zehozera handia eta grazia bat aterako duen konbentzimentuarekin. Aitor ditzagun gure erruak. Jesus jauna, hilen arteko lehen semea, erruki jauna. Jesus jauna, pekatuaren eta heriotzaren garailea, Kristo erruki. Jesus jauna, gure piztuera eta bizia, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur eskerrak zuri, jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna, jauna seme bakar Jesukristo, jainko jauna, jainkoaren bildots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesukristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti irekoa, burutu zazu gugan beti Pasko sakramentua, bataioaren bidez bizi berritu dituzunak, zure laguntza eta babesari esker, fruitu ugari eman dezaten, eta egizu, betiko biziaren zorionera hel daitezela. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin, eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan ikasleak ugaritzen ari zirela eta marmarra sortu zen Grezia hizkuntzakoekin, hizkuntzen artean eta Eber hizkuntzakoen aurka. Haiek alargunak bazterrera uzten omen zituzten eguneroko zerbitzuan. Apostoluek ikasle taldeari batzarrera deitu eta esan zieten: ez da bidezko guk jangoikoaren hitza uztea mailak zerbitzeko. Aukera itzazue beraz zuen artean izen honeko 7 gizon jakindu espirituz beteak, eta lan hori beren gain utziko diegu. Gu berriz otoitzean eta hitzaren zerbitzuan ariko gera erabat. Batzarrak ondo iritzi zion asmo honi, eta hauek aukeratu zituzten: Esteban, sinismenez eta Espiritu Santuaz betetako gizona, Felipe, Prokoro, Nikanor, Simon, Parmenas eta Nikolas, Antiokiako judutar berria. Apostoluen aurrera eraman zituzten, eta haiek otoitz eginez eskuak ezarri zizkieten. Jangoikoaren hitza gero eta gehiago zabaltzen ari zen, ikasle taldea ugaritu zen Jerusalenen, eta apaiz asko ere sinistedun egiten zen.
jaunak esana. Eskerrak zuri. Betor gugana jauna, zure maitasuna. Zugan bai dugu gure uste ona. Betor gugana jauna, zure maitasuna. Zugan bai dugu gure uste ona. Poztu zaitezte zintzoa jaunagan. Zuzerak direnei dagokie ura gorestea. Ospa ezazue jauna kitaraz, egiozue soinu marmar hariko salteriaz. Betor gugana jauna zure maitasuna, zugan bai dugu gure uste ona. Zuzena bai da jaunaren hitza, leiala arek egin duen guztia, zuzen eta bidezko dena du maite, haren graziaz lurra dago bete. Betor gugana jauna zure maitasuna, zugamain dugu gure uste ona. Ara, jaunaren begiak beldur diotenengana, haren maitasuna itxaroten dutenengana, haiek bai dute eriotzetik aterako eta gozetean haseko. Betor gugana jauna zure maitasuna, zugamain dugu gure uste ona. San Pedro apostoloaren epistolatik. Zenide maiteok, jaunaren gana hurbiltzen zaratelarik, harri bizia bai da, gizonek zapustua, baina jainkoaren begietarako aukeratua eta ederratzia. Zuek ere harri bezala zelate, espirituaren etxegintzan parte hartzen duzue, eta apaizgo santu bat izango zelate. Jesukristoren bitartez, jaungoikoak onartuko dituen espiritu opariak eskaintzeko. Liburu Santuan bai dago, ona nik ipini zionen giltzarri aukeratu eta bikaina, eta honengan sinisten duenik ez da lotzatuko. Beraz, zuentzat, fededunontzat, aintzagarri da. Sinizgabeentzat ordea, etxegileek baztertutako harria berori gertatu da giltzarria, eta irristagarri eta gaizpide arkaitz. Sinisten ez dutelako, egiten dute oztopo hitz hortan, hortarako jarriak izan baiziren. Zuek ordea, jatorri hautatua zerate, errege apaizgo, enda santu, jainkoak aukeratutako herri, ilunpetatik atera, eta argi zoragarrira dei egiten dizuenaren egintza harrigarriak oihuka ditzazuen. Jaunak esana. Aleluia, aleluia, aleluia. Ni naiz bidea, egia eta bizia dio jaunak. Ez dijo ainor aitarengana nere bitartez ez bada. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikaslei. Ez izan bihotz larririk, sinistu ezazue jangoikoarengan, eta sinistu nigan ere. Nere aitaren etxean bizitoki asko da. Hala ez balitz, esango alnizuen nik, zuentzako tokia eratzera noala? Joan eta tokia eratu ondoren, etorriko naiz berriro, eta nirekin hartuko zaituztet. Ni nagoen toki berean zuek ere egon zaitezten. Badakizue ni noan tokirako bidea. Tomasek orduan, jauna, ez dakigu nora zoazen, eta nola jakin bidea? Eta Jesusek, ni naiz bidea, egia
eta bizia. Ez dijoa inor Aitarengana, nire bitartez ez bada. Ni ezagutuko baninduzue, nire Aita ere ezagutuko zenukete. Oraindik ezagutzen duzue eta ikusten. Felipek orduan, jauna, erakuz ezaiguzu Aita eta nolakoa eta nahikoa dugu. Eta Jesusek, hainbeste denboran zuekin egon eta ez al nauzu ezagutzen, Felipe? Ni ikusten nauenak Aita ere ikusten du. Nola diozu erakuz ezaiguzu Aita? Ez alduzu sinisten ni Aitarengan nagoela eta Aita nigan dagoela? Esaten dizuedana, ez dizuet nik nerez esaten, nigan dagoen Aitak berak egiten ditu bere egintzak. Sinistu ezaidazue, ni Aitarengan nago, eta Aita nigan. Sinistu estela haren egintzengatik. Egiaz diozuet, nigan sinisten duenak, nik egiten ditudan lanak egingo ditu harek ere, eta handiagokoak ere bai. Ni Aitaren bainoa. Haunak esana. Erratzunik jauna. Jesus berpiztua bere ikaslei agertu zitzaienean, beti agur berdina egiten zien, beti berbera, bakea zuekin. Eta hemen entzun dugu Jesus azken afarian, Eukaristiaren instituzioan, eta hemen baita beste hitzekin esaten die ez izan bihotz larririk, bakean egon zaitezte. Bakean egon zaitezte edo zer gauza gertatzen da dela ere. Hau gu badakigu gauza zaila da, bakean egotea bizitza hontan. Pentsa dezagun adibide sinple bat, azterketa ditun gazte bati nik esaten badiot ez urduri jartzeko, saiatuko da, baina urduri jarriko da. Zaila izango du, bakea mantentzea momentu hortan. Guke baita, momentu askotan nahi dugu, baina ezin dugu. Jesusek hau badaki eta hau da berpiztuaren doaia, bakea. Bakea izatea, edozein egoeratan, jakinik Jesus jauna guatik otoitzean dagoela, eta guretzako bizitoki bat prestatzen ari dela. Bakea lortzeko bideak lur hontan, bizi hontan, jaunaren hitza da. Jaunaren hitza bizi hausnartu, sakramentuak, eta nahi maitasuna. Eta zentru handia guretzako, gugan bakea lortzeko, ez bakarrik, gu bakarrik, baizik eta elkarte bezala, elkarte izateko, maitasun elkarte izateko, Eukaristia da. Jainkoa lagun bi hasiko gara Eukaristia hauek parrokietan ospatzen, gure Gipuzkoako parrokietan, baita Zumaian ere. Orain esplikatu behar dizuet pixka bat nola izan behar da hau. Ez gea noski dana seitun hasi behar, edo bapatean, baizik eta pixkanaka, eta hauek izango dien neurrik. Hemen Zumaian, gure San Pedro parrokian, mezen ordutegia betikoa izango da. Astelehenetik ostiralea txaleko 7:00, eguneko meza, aurretik errosarioa errezatuko dugu, beti bezala. Eta larunbatetan 7:00 baita, igandeko meza ospatuko dugu. Igandean, goizeko 11:00. Beraz, ordutegik beti bezala. Hiletetan badago diferentzi bat, desberdintasun bat. Hiletak hemen ospatuko ditugu. Harritokietan, eta senitartekoekin bakarrik, familiarrekin bakarrik. Aforoa 16 pertsonetakoa izango da, hemen harritokietan, hiletetan. Eta txaleko 5:00 ospatuko ditugu. Hori, aste hauetan, 2 aste hauetan,
hilko direnekin. Gero elizan neurri batzuk hartuko ditugu. Lehenengoa, handiena, ezin dugula eliza osoa bete, jendez. Distantzia mantendu barra daukegu. Hasiera hontan 2 metroko distantzia mantenduko dugu. Gero gutxituko dugu, baina guain hontan zorrotz hasiko gea. Distantzia gomendatuarekin, printzipioz, gomendatuta zegoena. Elizan 82 pertsona sartuko dira. Apaiza ezta laguntzaile ez gain, 82 pertsona. Bankuetan leku konkretuak egongo dira. Banku bakoitzeko 2 pertsona. Eta elizan dauden laguntzaileek esango dizuete nun eseri behar daukezuen. Ez edozein lekutan, baizik eta esaten zaizuen lekutan. Elizara maskararekin etortzea eskatzen dizuegu. Hoberena etxetik zuen maskara ekartzea da. Eta mezatan behintzat, eukaristian behintzat, maskara hau jarrita eukitzea eskatzen dizuegu. Jaunartzeko garaian noski kendu beharko duzue. Jaunartzean ez dugu lerrorik ingo, ez dugu filaik ingo jaunartzeko, baizik eta denak zuen postuetan geldituko zeate. Jaunartzen nahi donak zutik, eta jaunartzeik komunio hartu nahi ez donak, eseita mantendukoa. Eta apaiza eta laguntzaile batzuk zuen lekutik pasatuko gea komunio emateko. Elizako ate nagusia, atea handia, beti irikita egongo da, beti. Horrela ez dugu eskua ateetan jarriko, eta gainea eliza baita gehiago aireatuko da modu hontan. Elizara sartzean ezinbestekoa izango da esku garbitzea, baita irtetzerakoan ere. Angela izango dugu elizan. Beraz, sartzerakoan laguntzaile batek esango dizuet mesedez esku garbitzeko, baita irtetzerakoan ere. Iparreko atea itxita egongo da, eta igogailua berriz irikita egongo da. Igogailua erabiltzeko baino neurri batzuk hartu beharko dira. Banaka erabili beharko da, igogailua. Mendekotasuna duten pertsonek laguntzaile batekin erabili ahal izango dute, elkarrekin bizi badira, 2 pertsona horiek. Eta ezinbestekoa izango da igogailua igo aurretik esku garbitzea. Baita gomendatzen digute, osasun zentruetatik, botoiari giltza batekin ematean. Neurri zorrotzak dirudite, baina hemen xehetasun bakoitza, detaile bakoitzak, diferentzia markatzen du azkenean. Gero eserleku guztiak esan dizuet banakakoak izango diala, eta bate galetu dit. Genin ere maztekin bizina izadibidez, ezin algea elkarrekin eseri. Tamalez ez da posible, esplikazioa ulertuko dizu zergatik. 2 pertsona elkarrekin eseritzen badia, ezin dugu ziurtatu, besteekiko, inguran dauden pertsonekiko 2 metroko distantzia. Naizta elkarrekin bizi, bezatan, eukaristian, banaka eseri beharko gea danak. Korua itxita egongo da, eta korua bakarrik organista eta abeslari bat igoko dira. Elizkizunen hau gure kontua da, baina jakin dezazuen, elizkizun guztien ondoren, hau da, egunero, eliza desinfektatu ingo da, eserlekuak desinfektatu ingo ditugu. Eta gero gauza garrantzitsu bat, dakizue gu kristauok normalean, elizak igandean mesetara etortzea eskatzen digu. Eskatzea baino guri on egiten digulako. Guk pakea eta batasuna sakramentuen bidez lortzen dugulako. Baina egoera larri hontan ez dau beharrik, ez dau gotzaiak igandeko prezeptua betetzearen salbuespena luzatu indo iganderako. Beraz, osasunagatik arriskua duenak
hobe izango do etxen gehitzea, guaingoz. Etxen gehitzea eta telebistaz meza jarraitzea. Eta adineko pertsonek berriz, adineko pertsonei gomendatuko genieke astegunetan etortzea. Astegunetan edo larun batan, igandean baino. Zergatik, igandean seguraski, jende gehiago etorriko delako, eta arriskua handigoa delako. Gero baita elizatik irtetzean, meza amaitzean, modu ordenatuan irten beharko gea, ez tanok batea, baina, hortarako irizpide batzuk emango dizkizuet nik mezan. Jarraibide hauek, kriterio hauek Zumairako dira, agian norbait dago entzuten Zumaiakoa ez dena, beste parrokietan antzeko izango da, baina desberdintasunak egon litezke. Goikian eta Izarna Zabalen adibidez, beste parrokietan, igandeko elizkizunak oraindik ez ditugu hasiko, aurrerago, aste batzuk barru, edo hurrengo fasean hasiko ditugu. Beraz, hauxe da, mila esker, benetan zuen esfortzu bat izango da, baina seguru nago pixkanaka ohituko gara, ohitura hartuko dugu, automatismoak hartuko ditugu, eta pixkanaka baita jainkoa lagun normaltasuna berreskuratzen joango gea, baita gure elizkizunetan. Bate galetu dit baita, orduan meza hauek bukatzen dira, harritokitako meza hauek internetez bukatzen dira, bai, bukatzen dira, guk ordu berdinean parrokian meza ospatuko dugu, orduan ezin gera hemen egon. Seguraski agian lortzen badugu, teknikoki arazoak konpontzen baditugu, aurrerago mezak ere internet bidez bota ahal izango ditugu gure San Pedro parrokiatik. Eska dezaiogun Jangoikoari, ni seguru nago Eukaristiaren desioa sortu dela gara jontan, egun hauetan. Eta momentu handia izan daiteke orain, izango da, berriz Eukaristiara, espiritualki ez bakarrik, baizik eta baita gorputz eta animan, bueltatzen garenean, baita kristau elkarte bezala. Eska dezaiogun Jangoikoari momentu hau, doaia handi bat bezala, itzi dezagula, horrela izan bedi. Sinisten dut, Jangoiko aita alguztiduna, zerulurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakarra, Jesu Kristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitet sortu, eta Andre Maria Birjinagandik jaio zana. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, urutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jetxi, eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zana. Zeruetara igo eta jainko aita alguztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Senide maiteok Pasko pozetan sartuta gaudelarik, egin diezaiogun otoitz zutxuki, Jangoiko gure aitari. Gotzainek, apaizek eta diakonoek zintzo zain dezaten beren eskuetan jarria izan den hartaldea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Izadi osoaren alde. Jaunak alai ditzala oraindik bere garaipena ezagutzen ez duten gizakiak. Eta evangelioaren bidez postu ditzala herri guztiak. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gaixoek, behartsuek eta sufritzen duten guztiek Kristo piztuarengan aurki ditzaten argia eta itxaropena. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde, jainkoak sendo gaitzala fedean eta eman diezaigula guztioi
beti on egiteko laguntza. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Piztueraren itxaropenean hil direnen alde. Jaunak betiko atsedenean arditzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Entzun bihotzonez jauna, deika duzun zeure herriari. Zuk argiturik eskatu dizuna, lehen bailen iritsi dezan zure esku zabaletik. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna zerulurren jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zerulurren jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Hoi jainko, sakrifizio ontako harreman miragarriei esker, zeure jainkotasun bakarta gorenean parte izateko grazia ematen diguzu. Egizu, sinesten dugun egia, egintzetan aitor dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskeinia izan den aldi hontan. Pekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du, ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Inazio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izangoan jauna, mundu honetatik zeuregana eraman dituzun zeure zerbitzariak, Teodoro, Abelina, Luis, Kili, Mari Carmen, Josu eta Josu, zure zerbitzariak. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, pizturan ere berarekin bat izan daitezela. Era berean, izangoan jauna, pizteko itxaropenan joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose Santuerekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gau, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen dihegun ezkero, ez gaitzazutzi tentalian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esanada apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jainkoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jainkoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jainkoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea.
Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorpua. Kristoren odola. Ni naiz egiazko mahatxondoa, eta zuek haienak. Norbait nigan badago, ni harengan bezala, hark fruitu asko emango du. Aleluia. Kristoren komunio espirituala. Sinesten dut, Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egia sartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadia sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Zaude beti jauna zure herriarekin, eta zerutar misterioak ezagutarazi dizkiezuenei, emaiezu beren izate zarra utzirik, jainkozko bizi berriaren erara bizitzea, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Azkeneko mesa danez, baita gaur Jon agurtuko dugu. Jon Kuadrado Azpeitiarra da, eta diakonoa da, eskerrak eman nahi dizkiot, egun hauetan de presentziaz mesatan guri laguntzeagatik. Jon Jainkoa lagun aurten, hau pixkat asaitzen denean, apaiz bihurtuko da, beste bi diakonoekin batera. Beraz Jon, zure gure otoitzarekin kontatu garai ontarako, prestakizun garai ontarako. Eskerrak bai noski Albertori ez duzu ikusten, orain komunio garaian ikusi duzue, baina eskerrak baita kamara lanak eta beste gauza asko egin dituelako, eta nola ez baita Miguel Mariri bere presentzia derraz
eza guztietan hemen laguntzeagatik. Jarri dezagun ibilbide berri hau, fase berri hau, Jangoikoa daki noa eramango gaituen, noa eramango digun, jarri dezagun bere eskutan, Ama Birjinaren eskuz, eta bere laguntza, eska dezagun gure amaren babesa bide hontarako. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela Jangoiko alguztitunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zabaldu ezazue jaun berpiztuaren poza, zoazte jaunaren pakean. Eskerrak Jainkoari. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarien alde, orain da gure hiltzeko orduan.